Nik uste dut garai belaunaldi, nere belaunaldiaren, nere aurreko belaunaldiaren, batez ere drogaren heroinaren fenomen hori amaitu denetik eta belaunaldi horretatik aurrera, alegia guk ezagutu dugun horren azkeneko, horren amaiera kasik, ez, guk ezagutu ditugu azkeneko jonkiak hiltzen, baina ez dugu ezagutu hola heroina bere zean, baina hortik aurrerako belaunaldientzat Euskal Herrian gazte mugimenduak egin duen ekarpen intelektual eta ideologikoa ikaragarria izan da. Eta nik uste dut hori orain ikusi egingo dela. Uste dut garai horietan gauza batzuk oso ondo egin zirela, lortu zela alderdiei lotutako egituretatik pasatzea masa egitura batzutara, eta aldi berean paradoxikoki zabaldu zirenean erakunde horiek eta eukizutenean bere urrezko aro hori, alegia militante gehien eukizuten gara horretan ere, masa fenomeno bihurtu zidan, baina aldi berean kapazak izan ziren kuadro gehiago sortzeko, ez? Eta horrek eragin egiten du, nola baitere, formazio ideologiko handi bat, lanerako gaitasun ikaragarri bat, konpromiso berezi bat herriarekin, nortasun berezi bat. Eta sortzen ditu ere, militantziak sortzen dituen harreman pertsonal berezi batzuk. Eta hori geratu egin da. Osea, hori herri honetan geratu egin da. Eta iruditzen zait orain estanda egingo duela.